Bilbao Exhibition Center aretoan 2500 pertsona bildu dira, hauek ekintzailetzarekin lotura dutenak. Ekintzaileak dira edota izatea gustatuko litzaieke. Ekintzailetza bigarren foroan elkartu dira. Ekonomia global honetan, talentua eta ekintzaileak beharrezkoak dira lehiakorrak izateko. Euskadin, ideia berrien hazkundea erraztu behar dugu. Gure ekonomian aldaketa sakona bultzatu eskolatik hasita. Ekintzaileek diru laguntzak behar dituzte, bai, baina baita sorkuntzarako ingurumen apropos bat. Horretarako ekintzailetzaren euskal zerbitzua martxan jarri dugu. Alor honetan lan egiten dituen eragile guztien elkargunea izan dadin. Tailer, solasaldi eta estan hauetan guztion artean eskarmentua islatu da. Bateragune hau ekintzailea izan nahi duenaren lana errazteko baliogarria izan da. Lehendakariak ekintzailetza euskal zerbitzua martxan jarriko dela gogoratu du. Honi esker tramiteak erraztuko dira. Leihatila batean, telefono zenbaki batean edota web leku batean paper guztiak egitea posiblea izango da. Honetaz gain, Lopezek ekintzaileek duten ekonomian eta gizartean garrantzia azpimarratu du.